ni sinisten duten hori da, ez daudela estiloika maizik eta kantak. Igual da kanta rocka izatea, punka, edo dantzaiteko kanta bat, errege nahi duzun estilo, ez? Ni niretzat kanta hon bat balin badan, igual dit nola disfrazatzen duzun, ez? Igual diskonekin bilaune izan nahi detena hori izan da, ez? Orokorrian bai dala hildo bat, ez dena pop rock musika, ni igual gehien gustatzen zaidana hori dala. Aurreko taldetan hori igual ez eta asko esplota, baina bueno, orain hortan nahi nun murgildu eta bueno, hori atera ez. Zuloaken biran neonian, biran erdian edo ja jendeak animatzen ziten. Batzuk jasate ziaten ba, igual bakarka animau behar nintzala da hori. Eta egia da azkenian taldetan hori demokratikoki hartu behar dituzula erabakiak eta beti hori nakan, ez? Taldekidekin eta musikakien guztu honen, baina beti dakazu zerbait, ez? Igual kantak ez diala beti zure gustokoak euneko eun edo estilua, eta hartu hori nire ustez erabaki honen azan nik astia bakarka eta nire kantuakin eta nire estiluakin. Batzuek esan dietena hori, nire ahotsa nahiko melodikoa dela, ez? Pop ahotsa dakat eta orduan hori esplotatzia zaio nahi. Gustatzen zaizkidan taldiak eta kantak beti oso melodikoa dira, ez? Estribillo pegadizuak eta hori da hemen diskoan hori plasmatu nahi izan dutena hori izan.